Muchas gracias, señor Barrera. Ezker Abertzalea taldeko ordezkariak du hitza, Carmelo Landa jaunak. Presidente Jauna, Jaun Andreok. Euskal Herriak garesti ordaindu ditu beti historian zehar jauntxokeriak. Herriaren borondatea baituz eta okertuz egin izan diren maniobra politikoak. Eta hori ez gu bakarrik hemen nire aurretik aitortu berria du Garaikoetxea jaunak samindura handiz. Maniobra horietatik beti etorri da euskaldunon aberriaren zatiketa, menpegotasuna eta Euskal Herriarentzako kaltea. Gogora ditzagun, bestea beste, Karlista da bien ondorengo paktu maltzurrak, edota 1841-ko lehi pakzionada delakoa. 1932-ko ustalian burututako maniobra politikoa, edo oraintsuago, amejoramientoa eta Espainiar konstituzioarekiko menpekotasun derrigortuak. Euskal hiritarron borondate zuzena baitu, eta horren ordez goitik berako maniobra politikoak burutu direnean, beti, beti gure herriaren kalterako izan da. Gaur, ona dakar zuen hau, era horretako beste maniobra politiko bat besterik ez da. Begira dezagun, bestela, lankidetza hitzarmena eta